Ibai zoragarriek zeharkatzen zuten planeta behetik gora eta goitik behera, herrialde batetik bestera itsasorako bidea. Ibai ertzeetatik herri eta hiriak ikusten ziren, eta urrutiko baso eta oihan berdeak. Herrialde batetik bestera joateko ez zegoen mugarik, eta elkar ulertzen zen jendea kolore ezberdinetakoa izan arren. Oihanetan, kolore guztietako hegazti eta animaliak aske bizi ziren. Nire ametsak hortzadarraren koloreak zituen.
aleitutako ondartza horizketan, area eta bitxoan hasian sinfonian. Nire ametsa zaratatxoa izan da, kantuz eta irriz betea. Gurdi bat ikusi dut, zintzilikarioz betea, eta bere inguruan aurrak eta gizon emakumeak ere. Herri doaz eta pozik eta alai daude. Herri batera iristean, kanpalekuak jarri eta auzoz doaz beraien lana eskainiz. Pertsa, lapiko eta aterki konpontzaileak dira, Europako ekialdetik abiatu eta munduan zehar dabiltza batetik bestera.
gizonak eta emakumeak. Emakumea oso pozik zegoen, eta berriz gauza bera egin zuen. Hartu zituen hondar mendiak eta ibaiekin nahastu zituen. Gero batik ateratako buztinarekin, milioika eta milioika iruditxo egin zituen, burua, bianka eta bi besorekin. Gero, labe magikoan sartu eta itxaroten baititu zen. Bere etxeko lehiotik txori eder eta koloretsu batekin distraitu zen. Horren erruz, iruditxoak denbora asko pasa zuten lanean. Atea zabaldu zuen, eta iruditxoak atera egin ziren. Hauek, idazten, egiten, ibiltzen, ikasi zuten emek. Denbora asko pasa zuten ez labeak, beraien azala oso iluna zen. Nola jaio ziren, arraza beltzeko gizakiak, gizonak eta emakumeak. Emakumea oso pozik zegoen, dagoeneko pertsonak bezala ziren. Baina berriz ere saiatu zen. Ibai handiak eta mendiak nahastu zituen, eta lortutako guztiarekin iruditxo berrian moldeatu zituen. Jankekin, mezuekin, lugarekin, eta labean sartu zituen. Itxaroten aritu bitartean, denbora neurtzeko makina bat gertatu zen. Horrela makina zuen egiteko minutu estabilatzeko labe.
Basamortu ikaragarri batean egon eta haize ekaitz batek zurrunbioak sartzen zituen harria errotuz eta dunak sartuz. Eguzki horiak itxotu nau eta hurreneko dainoak entzun ditut.
Badakizu euretan ere egiten dela, ezta? Azten hasten denean berde-berdeak izaten dira, eta izaren mugimenduz itsaso bat dirudite landak.
Hain handia da Txina, hizkuntza asko hitz egiten direla bertan. Xian, Yun, Aka, Tibetera, Portugesa, Guau, Ingelesa, Ui, Pin, Joa, Min eta beste hainbat hizkuntza gaio mandarina zain.
batean, berehala esnatu naizela. Pena izugarria eman dit, oso gustora nengoen eta. Kolore eta tamaina guztietako animaliak ikusi ditut, baina horre eta soinu oso bitxiak egiten zituzten. Ur-jauzi ederrak ere ikusi ditut, baina horiek ere, ene, azezala parte egiten duen urak erortzerakoan. Pertsona dira, bai, hala dirudi. Eta puxka handi horiek itxasontzi baten zaria dirudite.
eta zoragarria izan da, itzela benetan. Nik ere munduko pertsona eta leku desberdinak zagutu ditut, dena desberdinak eta edera. Denetan liuratu dut zerbaitekin, denetan ikasi dut zerbait. Ikasi dut ere, zeinen garrantzitsua den desberdintasunak ezagutzea, onartzea eta guzti horiekin aberastea. Badago munduan zerbait politagorik.